Bueno, lehenengo eta behin, eskerrik asko kazetari etortzeagatik eta gure denboraren kudeak eta jasateagatik. Arratsaldeon eta ongi etorri, ja elkarri emana diogu, minon diputatu nagusi jauna, bai Hondarribiko udalaren eta Hondarribiko herriaren izenian. Eta arratsaldeon eta ongi etorri kultura diputatu Andreari ere, Maria Jose? Guretzat ohorea da, eta guretzat ohorea handia da, zuek etorri izana, eta denon ondarea berazteko, eman ditugun pausoen berri, bertatik bertara ezagutarazteko aukera paregabe hau eman izanagatik. Alkate batek hau esaten ez badu, ez da alkatia, ez? Hondarribiaren ondarea oso aberatsa da. Eta gainera, onena dena, deno jakitun garela. Eta oso argi dugu lankidetzaren bidez landu berrekoa dela. Hori ere oso argi dugu. Oraingoan ondare arkitektonikoa zari gera, gure herri bildua antxe zagon, eta antxe dago, ez da hemendik horren urruti, Erdiaroko harresia hortxe dago, gero errenazentistare hortxe dago, eta paregabeak direla esan dezakegu gehiegi exageratu gabe. Eta hori dela eta, bai jaurlaritzarekin eta bai aldundiarekin, eta gainera uste dut Markelen lehenengoan gintaldian ere, izan zela hainbat esku hartze, ez? Eta badakigu, izan ziren bezala, izan beharko dutela aurrera begira ere. Uste dugu, Hondarribiko udalean jabetuta gaudela horretaz, eta horregatik pauso batzuk ematen aritu gera. Arestian egon garenean aipatu dugu, harresiaren plan zuzentzailea idatzita dago, hortxe dugu gure bide horri modura, eta bai harresiaren plan zuzentzailearekin batera hirigune historikoaren babes dekretuak eta hirigintza planamenduarekin hortxe dugu datozen urtetarako eta etorkizuneko Hondarribia nolako izango den ikusteko bidea. Joan den udan berritu ditugu Jaizkibeleko dorreak ere. Claro, hemen gure udal arkeologoak azaldu digun bezala, momentu desberdinetako gotorlekuak ditugu eta defentsa monumentuak ditugu. Baditugu, aipatu dugun bezala, Erdiaroko Hondarribiura, gero herribilduaren arrezitze berantiarrago hori, badugu Karlistaden garaiko eta hain zuzen ere Jaizkibeleko dorroiek horixe adierazten dutez, Karlistada garaiko babeserako diren Jaizkibeleko dorreak, badugu 20. mende hasierako Guadalupeko gotorlekua ere. Eta beti ere, halako posizio estrategiko bati erantzunez egindako eraikuntzak. Eta beti defentsa eraikuntza, pentsatzen dugu ez dela erasorako, defentsarako baizik. Hala ere. Iduritzen zaigu sistema aberatsa dugula gure herrian. Eta sistema aberatsa hori gehiago aberaztu dugu Santelmo gazteluaren bidez. Aipatu dugun bezala 16. mende bukaerakoa da, eta gaur albistea, azken urteko albistea da, Hondarribiko herriaren eskuetan dagola. Eta, handi nahi puntuarekin, esango genuke, Hondarribia, ondarearen hiria, izendatu dezakegula, eta Europa mailako defentsa ondarean ezin hobeto kokatzeko aukera parte emango digula. Bisitan zehar aipatu dugu, herritarrei irekitzea izan da lehenengo helburua. Eta gure plangintzaren lehenengo fasea hori da. Eta hain zuzenen, abenduaren 17an hasi ginen, eta gaur, joan den ostiralera arte, okerrez baldin banago, 1300 pertsona pasa dire. 1300 pertsona sartu dire gu hemen gauden leku honetara. Eta eraberean, aipatu dugu horretarako ere badugula tresna egoki bat, Arma Plaza Udal Fundazioa. Eta fundazio horren bidez, ari gera, bai bisitaldiak antolatzen, ondarearen arloan azkeneko 10 urtetan ikasi duguna aplikatzen.
Aipatu dut Hondarribia, Hondarearen hiria. Gure kasuan, nahi dugu partekatua izatea. Hiritartasuna, herritarrek bere sentitzea. Eta bigarren pausua, lehenengo pausarekin batera ematen ari garena, ez dugu aipatu, hor baditugu liburuska batzuk eta aparte badugu bizita egiten duen pertsona orori, erantzun nahi duenari behintzat, galdetu egiten diogu zer erabilera emango lioken berakoni. Era berian, zuekin bezala, eraberian esaten ari nintzen zuekin bezala gaur, diputatu nagusi eta kultura diputatua hemen zaudeten bezala, gure lehendakariarekin eta kultura sailburuarekin ere izan ginen. Iduritzen zaigu Euskal Ondarearen legeak eman zigun aukera hori baliatzeko egin dugun lana, eraberian sozializatzea komeni dela. Esan ziguten, etzela orain arte aukera hori erabili, tanteo eskubidea, etzela erabili eta denok dakigu, eta hemen gauden zinegotziok badakigu, eta teknikariek badakite, zenba kostatu zaigun hori gauzatzea. Nion, badago gauza nabarmen bat, aipatu nahi nukena, eta da, hain zuzen ere, udal talde guztiok, aho batez, onartu genuen eta erabaki genuen prozesu honetan sartu eta San Telmo Gaztelua udalak hartzia. Alde horretatik eskerrak eman behar dizkizuet, udal ordezkari guztiei, errealitate bihurtu dugulako hasieran asmoa izan zena, eta eskerrak eman behar dizkiet eraberian udal langilei, jaurlaritzako arduradun eta langilei. Haiek gabe ezin izango genulako besterik egin. Eta azkeneko hitza, bada ere, eskerrak ematia aurreko jabei, ze norberarena izan den ondarea tanteo eskubidea erabiliz jasotzea, behar bada ez da pentsatuta zegoen zerbait, haien aldetik, haien kolaborazioa eskertu nahi du. Eta horiek ziren nik esan beharrekoak, eta espero dut mikrofonoarekin hobeto xo ibiltzea, laizter zen hori hartzun batzuk izan ditut. Eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi, eta lehenik eta arratsaldeon eta agur bero bat zinegotzei eta alkateari eta gainontzeko herritar guztiei. Mari Jose eta biok etorri garenean, egia esan ezer gutxi genekien honi buruz, ez berak eta ez nik, ez? Eta orduan, pixka bat ez ezagutzatik eta lehenengo impresio bat adiraziko nukenik, beste pretensiorik gabe, baina bai da egia bisitak lehenik eta behin ematen ditugula bi impresio nagusi, ez? Lehenengo impresioa da altxor bat dala hemen daukaguna, eta gainera altxor hori guztiona dala. Eta nik uste dut hori, azpimarratzea importantea dala. Herritarrek jakitea, ez? Hondarrabitar, Gipuzkoar eta Euskaldun guztion altxor bat daukagula hemen, eta guztiona dala, hori, horrek eramaten gaitxu pixkat, ondareari buruzko hausnarketa batera. Ondarea, guk daukagun ondareak balio du, pixua handia dauka, gero gura ezagutzeko, ze izan garan ezagutzeko. Eta zer izan garan ezagutzea oso importantea da pixka bat, ez, gure herria maitatzeko. Ezagutze ez duzuna ez duzu maitatzen. Eta beraz, bizirauteko baita ere ez. Orduan, altxorra edukitzeak eta ondare hori edukitzeak, eramaten gaitu esatera, erakunde publikoek eta herritarrok konpromiso hartu behar dugula, daukagun ondarea alde batetik mantentzeko, eta Mari Jose ondo dakien bezala diru publiko asko ematen dugu horretara, daukaguna mantentzera, eta biztan da, horrelako altxorrak agertzen direnean, eraberritu egin behar dira, eta horre ere inbertsio handia egin behar da. Orduan nik uste dut, baliabide publikoen erabileraren ikuspegitik, lehentasun batzuk ezartzen direla, eta honi ematen dizuela lehentasuna. Eta baliabide publikoak ez dira infinitoak. Beraz, arabaki bat, eta nire ustez txalotzeko da, talde politiko guztiek konpromiso hori beranatzea. Denak hau batez. Nik uste dut hori, hemengo udalaren oso alde hitz egiten duela, ez.
Eta gero bigarren ideia nagusia da, hau oso edarra da, altxor bada, baina ez ezaguna da oraindik ere hemen zer dagoen. Eta lan asko egin behar da oraindik ere hemen dagoena, ateratzeko eta eraberritzeko ez. Indusketak egin behar dira, egin behar dira aktuazio batzuk, denbora beharko dutenak segurno, eta hori egin behar da modu, ez dakit esan, zientifikoa, baina bai, ez, modu sistematiko batean eta ondo antolatu batean. Eta horrek denbora eman guz. Nik uste dut hori bera ere oso politia dela. Osea, lan hori hartzea, eta hemen ateratzea pixka bat eraikin honek eta espazio guzti horrek emango diguna, horrek ere balioko digu gure burua hobeto ezagutzeko. Ez baitakigu hemen zer dagoen, eta hori oso politia. Prozesu guzti hori jendeak ikustea, bertatik bertara bisitak edukitzea hori ikusteko eta netzako da guztiz apasionantea. Ez orduan, Mari Joseak egin du galdera bat, zuk eitzen zen ezake Mari Jose baino, eta galdera da, guk erakunde bezala, eta prozesu hortan guk zertan lagundu dezakegu. Guk presa gaude parte hartzeko prozesu horretan, xume eta umil, baina esanez guretzako bintzat hemen egin beharreko prozesu horretan Foru Aldundiak egon behar duela baita ere. Eta, konpromiso edazten dut, noski ez inongo konpromiso ekonomiko hori gabe. Udalak eta alkateak tendentzia daukabelako hori ez zehaztera, baina eskatzea bintzat ez. Baina egia da, gure partetik bintzat ikusten dugu Gipuzkoako eta Euskal Herriko beste hainbat produktuekin batera, ez? Gure nortasuna, gure ze izan ginen, eta zer garen hobetu ulertzeko, guzti horrek eramango ditu gola baita etorkizunera, ez? Eta batipat zer izan behar dugun ere hori hobeto definitzeko, ez? Eta besterik gabe, eskerrik asko guztioi, eta zorionak, Oinarribiko herriari.